Tantak, Uraren Euskal Agentziaren podcast ofiziala. Ura da, gu gara. Ya ayer adelantábamos a nuestros lectores que el río Zadorra Pacífico de Suyo habíase salido de madre causando daños cuya importancia desconocemos. Las noticias que hoy tenemos permiten asegurar que el nivel del río ha subido y aumentado por tanto el caudal de sus aguas. No hay que decir, sigue siendo completa la cerrazón y que, por no perder la costumbre, hoy también ha llovido. ¿Hasta cuándo? Horrela eman zien Heraldo Alabes egunkariak bere irakurlei 1912an Zadorra ibaiak izan zuen goraldi handiaren berri. Aurreko uholdei buruzko erreferentzia dokumentatuak ere badaude. 1628ko udakoa besteak beste, Arriagako Aramangeluko gurpil presa suntxitu zuena, edo 1646ko ur goraldiak ondatutako Lakorzanako errota gurpilaren berreraikuntzarena. Izan ere, Zadorrako urek beti egin dute gainezka. Arabako lautada duela milaka urte geologikoki eratu zenetik. Eta presekin edo presarik gabe egin du, ubideratzeekin, dragatze oldarkorren ondoren edo ibaiertzetako lur muino eta guzti. Elurte handiak, eurillasak, ekaitzak, muturreko temperaturak, ekaitz bortitzak, elementu meteorologikoek bat egiten duenean, Arabako ibai handia oso presente egoten da ibaiertzeko herrietan. Natura, tematia eta errukigabea da. Eta ur goraldi bakoitzarekin bere espazioa berreskuratzeko joera du Zadorrak. Zorionez, uholdeek eragindako kalteak gero eta txikiagoak dira. Urtegiak gero eta zorrotzago kudeatzen direlako. Eta prezipitazioak eta ibaiak noraino helduko diren aurreikusteko teknologiak gero eta zehatzagoak erabiltzen direlako. Goraldi horiek bedeinkazioa dira ekosistemarentzat eta lurraldearentzat, baina madarikazioa horien eraginaren mende jartzen denarentzat. Beraz, Zadorra ibaiaren ur goraldiak izango dituzte ardatz, Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastaren atal berriek. Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastak aurkeztuta Flubiotopikoak. Flubio zer? Flubiotopikoak, uraren inguruko topikoak. Urari buruzko uste okerrak, alde batera utzi beharrekoak. Beste edozein ibai bezala, korridore izugarri konplexua eta askotarikoa da Zadorra, eta ibilgua urez hornitzen duen arroaren lurraldea drainatzen du. Emaria aldatu egiten da urtean zehar. Ur handiko garai horretan gertatzen dira ur goraldi errepikariak hain zuzen ere. Goraldietatik libratzeko mendisketan zeuden Zadorraren ibaiertzeko herriak antzina ibai uraldietatik salbu. Gaur egun, gainetan dauden herri horietako eliza eta hirigune historikoek uraren lege irmotik salbu jarraitzen dute. Hala, hainbesteraino errespetatzen zen ibaia urteaietan non nekazariek ez baitzituzten ibaitik hurbilen zeuden lurrak nekazaritza erabilerarako luberritzen. Aitzitik, aziendarentzako bazkaleku gisa gordetzen zituzten ibaiertzeko oianpe, otalur eta larreaiek oso emankorrak baitziren. Uribarriko urtegia eraikitzearekin batera hasi zen 1956an Zadorra ibaiaren ekosistema eta ibilbide naturala aldatzen. Urtegiak segurtasun eta immunitate sentsazio faltsua sortu zuen ur goraldien aurrean, eta horrek lehendabiziko eraikuntza berri batzuk edota nekazaritzako ustiategiak ugaritzea ekarri zuen, ibai sotuen gaineko lurrak luberrituz, baita ibaien ertzetan bertan ere. Ur goraldien beldurrez, lur muintxoak edo ezpondak hasi ziren ugaritzen. Ibaiaren ertz batean zein bestean, ur goraldi horiek Zadorrari irabazitako soroak urez ez betetzea zuten helburu. Hala ere, urak lur muinoak hausten edo gainditzen zituenean, nekazarien kontra bihurtzen zen esi funtzioa,
eta urak ihesbiderik ez zuenez, ur azpian geratu eta asfixias hiltzen ziren laboreak. Denborarekin, Zadorra ibai setatiak erakutsi zuen hobezela bere dinamika eta morfologia errespetatzea. Ezpondak ez altxatzea erabaki zuten nekazariek, laguntzen zuten bai ibaiak bere espazioa modu natural eta mailakatuan berreskura zezan. Hain zuzen ere, beren lurretan uholde txikiak ematea aintzat hartuz, euriteak ateritakoan ubidera itzul zitezen. Metodo hori bereiziki onuragarria zen eskualdeko neguko laboreentzat. Uholde bare horretan urak ongarriak ematen baitzizkien soroei eta ondorioz uzta bikainak biltzen baitziren kantitateari eta kalitateari dagokionez. Urte batzuk geroago, Zadorra ibaiaren uholde lautaden bigarren okupazio bolada gertatu zen. Gasteizko eta beste herrigune txikiago batzuen hirigintza garapenaren ondorioz. Industria garapen handiko urteak izan ziren, eta uholde ibarren okupazio masiboa ekarri zuten. Bereziki garai hartan Kementsu garatze bidean zen tokiko industriarentzat poligonoak sortzera bideratuta. Ibaiari zegokion lurrak okupatu zirenez, artifizialki kanalizatu behar izan zituzten. Zadorrako urtegi sistemaren eraikuntzak ur goraldien maiztasuna murriztu zuen, eta segurtasun, sentsazio faltsua eta uholde lautaden pixkanakako okupazioa ekarri zituen. Laburbilduz, ibaien ur goraldiak, baita Zadorrarenak ere, horien egoera ekologiko onari laguntzen dioten fenomeno naturalak dira. Hala eta guztiz ere, arriskua dira haien eraginpean dauden giza jarduerentzat. Urrutira joan gabe, ur goraldiak eta uholdeak dira arrisku natural garrantzitsuena Euskadin. Babes jarduerek, presek, ubideratzeek, ibaiertzetako lur muintxoek, besteak beste, Zadorraren uren azpian geratzeko arriskua murriztu eta arindu dezakete, baina ez desagerrarazi. Ur goraldiekin bizitzera egokitu behar dugu, urpean gera daitezkeen eremuetan bizitzeak dakarren arriskua ezagututa. Eta gure burua babesteko modurik onena da arriskua prebenitzea, ur goraldien eraginpean dauden erabilera berriak ez jarriz, eta lehendik dauden pertsonak eta erabilerak babestea. Aldi berean, Zadorraren ibai ertzeko landaredia kontserbatu behar dugu. Horixe baita aliaturik onena uraren abiadura geldiarazi, higadura murriztu eta ur goraldien kalteak gutxitzeko. Uraren Euskal Agentzian, egiten dugun lanaren zati bat da beste leku batera eraman ezin ditugun hirigune kontsolidatuak babestea, ingurumenean erasanik txikiena eragiten duten defentsa lanak eginez. Baina lurralde antolamenduan ere badugu zer esan. Uholde lautadetan, uholdeekin bateragarriak diren lurzoru erabilerak izan daitezen. Horretarako, langile talde kualifikatu bat dugu, baita meteorologia aurreikuspen eta alerta hidrologikoko sistema sofistikatuak ere, euri askoko sasoiak kudeatzen laguntzeko. Zorionez, Euskal Herritarren gehiengoaren babesare badugu, sentikorra eta arduratsua baita arazo horrekiko. Izan ere, uste du berea dena eman behar diogula ibaiari, bere domeinoak eta bere lege naturala errespetatu behar ditugula. Eta gure podcasteko protagonistari buruz zer gehiago esan dezakegu? Zadorraren ertzean emandako edozein denbora, ez dela ez hobea, ez okerragoa. Lehenagokoa besterik ez. Kulturaren eta uraren arteko harremana, Euskal Hidronimia, Euskadiko ur bideskak, bertako pertsonaiak, topikoak, ur ondarea. Hori guztia eta askoz gehiago, uraren Euskal Agentziaren tantak podcastaren hurrengo ataletan. Gure uragentzia.euskadi.eus webguneko podcast atalean entzun ditzakezu.